Guk proiektu honi ekin genion misio orokor batetik. Helburua zen pentsatzea etorkizuneko profesionalak, etorkizuneko hezitzaileak nolakoak izan behar ziren. Hori izan zen, erdigunera ekarri genuen lehenengo galdera eta lehenengo hausnarketa, ezta? Bidaia horretan egin dituen autu pedagogiko batzuk, ezta? Nola lan egin nahi dugun hezitzaileekin, nola ebaluatu behar diren, ze testu inguru aberazgarri eskaini aldi egun ikasketa irakaste prozesu horiek bultzatzeko, eta garrantzitsuena, nola lagundu prozesu horretan. Hausnarketa horren barruan, planteatzen dira premia batzuk, behar batzuk. Mantendu alditugu espazio berdinak? Zer egin beharko genuke? Geneukan buruan, buelta bat ematen gaiari, baina hemen sortatu dana izan da proiektu arkitektoniko berritzaile bat, espazio propioekin, lerrokatzen dana, identifikatu ditugun premia pedagogikoekin. Eta hori izan da, prozesu parte hartzaile bat, komunidadean egin duguna, guztien ahotsak eta begirada jaso dituena, eta lagundu diguna, hobeto zehazten gure proiektua bere osotasunean. Hueziko dorleta eraikin berriak, eskala ezberdinetan funtzionatu beharko lukeen arkitektura bada. Alde batetik bere alderdi gordina erakusten digu, bai kanpokaldean eta baita ere barrukaldean, eta hain justu barrukaldean dauden espazio hauek dira eraikinaren eta bai beharren programa egituratzen dutenak. Diagnosi partekatua lortzeko prozesua egin zanean Huezin barnean, hondartza bezala izendatu ziren espazio hauek. Hondartza esateak esan nahi du etengabe apropiagarriak eta etengabe moldakorrak izango diren espazioak dirala. Bestetik hiri eskala daukeu. Barneko espazioak funtsean harremanetarako diren bezala, kanpoarekiko ere harreman eta loturak sustatu nahi izan ditu proiektuak. Era berean herriari gune berri bat eskainiz. Horretarako, dorleta zaharraren egitura mantenduz handitu den eraikin honek okupatu dituen eremu berri horiek hobetzen ahalegindu gea. Besteak beste, ibai ertzeko pasialekua, lorategi terrazak edota fatxada geruza berri horiek. Gure proiektuaren beste zutabe inportante bat, hasieratik izan da digitalizazio estrategia bultzatzea. Eta martxan jarri genuen, ezagutza berria garatu eta ikertuko zuen taldea bera. Eta horrekin batera, pentsatu genuen toki propio bat ematia eta eskaintzea beharrezkoa zala. Zergatik, proiektu honen atzean daukagulako erronka berri bat, eta da komunidadearekin ikerketa kolaboratiboa sustatzea. Digitalizazioak gizarteko sektore ezberdinetan eragin du, eta hezkuntzan aukera hori aprobetxatu behar dugu. Ezagutza berria sortzeko eta konpetentzia berriak garatzeko. Kolaborategia horretara dator. Balio pedagogikoa duten teknologia emergenteak hezkuntza eraldaketan eman dezaketen pausoa bultzatzera. Ikaslei esperientzia esanguratsuak bizitzeko aukera ematera, esperimentatzera, konpetentziak garatzera, eta irakaslei egunero erabili dezaketen teknologiak integratzeko aukerak eskaintzera. Adibidez, errealitate birtualen betaurrekoekin gorputza lantzeko eta egoera simulatuetan sartzeko aukera izango dugu. Edo dronen sensoreen bidez, geologian eta fizikan ikusi dezakegu presioa nola gutxitzen den dispositiboak altuera hartzen duenean, edo planoak hartu eta hoien gainean lanketa egin. Etorkizuneko profesionalen esperientzian eta ikaskuntza prozesu esanguratsuetan eragitea da proiektu honen iparra. Eta espazio berria horretarako plataforma bilakatuko